Txikitan askotan jolasten genuen, joko honetara. Axota jarri eta txamponakin. Me katxila marrindar gehiago, martiziotan nahi. Banitxeak, Ba. Me katxiz la mar. Ezin bota. Ai, ama. Oi, bai katxarru ahi. Zer deko hori? Ba, irutxirlotan jokatzeko bola. Ai, ama. Hau dekau, baina iaztuna dekau, Bai. Eta gorra, neburua esela, Eharraztua. Gatxa hua ikusten dut, zure burua. Haber botatiten, Azu, pai? Poro. Arriko aitea, gero. Vale, ba. Pere. Galtzen ikasi bida. Jan bilokingo jaula, zai. Hori, seguro. Kaixo lagunak, Eguerdion eta Mikel, ongi etorri, zer moduz, bolotan artista aiz, ezta? Bai. Asko jolastu alde bolotan. Txiki-txikitatik. Txiki-txikitan. Eta modalitate hau nola da, irutxirlo, ezta? Pentsa, zuen... Hori da. Gure modalidadian dauz, ba hori, txirlo deitze jake, ba, txirlo bakoitzari hiru dauz, eta bueno, bakoitza hirura dia txirloak. Hiru txirlo. Eta adibidez, bola. Hiru txirlo eta bolakin, ezer gehiago ez dugu bihar jolasteko? Bolatokia. Bolatokia. Eta grina. Eta gogua, eta grina, eta punteria. Jokatzen dezu zerbait? Apostuak edo detuko? Frantziame, euro bat, hori abentza bai, ezta? Garrantzitsua. Frantziame, bai. Ikusi txapela eta guzti etorri zela, ezta? Bai. Hori 2002an Venezuelan irabazi genduna. Venezuelan? Bueno. Hiru txirlo, guk antxua hiruera eta prestatuko deu, eta garatuko deu txapela nola irabazizun, zenba modalidade dauden bolota jolasteko, eta aldi berian goxatu, ezta? Oso ondo. Adi lagunak saio eharra datorreta. Bueno, lagunak eta Mikel, garatuko jat pausuz nola ingo eskilaun hiru eta antxoa hauek, bale? Antxoa egiteko garaian, betu. Hau egingo ditugu txukundu, barruko espinak endu, uretatik pasa, odol guztik eta gauza guztik txukun gelditzeko, eta hau egingo dituguna da gatzetan sartu. 30 minutu, 30 minutu bitartean, desberdintasun asko dago, segun ze temperatura dakauna. Izukaldian 30 gradutan, o kalian neguan 10 gradutan, erreakzioa desberdina izango. Beti hotzian makalagoa izangoa. Orduan, etxeko temperaturan 25 minutu. Esan deuna, garbitu ondo, azpin gatza jarriko jau, antxoak irikita, liburuan bezala, gatza gainetik jarriko deu, eta 25 minutu horiek pasatak geho, bertatik atea, gatza guztiak endu, uretatik pasa lehortu, eta biereta jarriko ditugu. Batzuk ospinetan baratzuriakin eta beste batzuk oliotan peresilakin. Eta hori izangoet, era bat. Beste era baten bila jungo geha. Hemen ingo deuna da, piperra da erba prestatu. Tipulinak eta piperra ondo garbitu, juliana moztu, ondo potxatu, eta behin puntxuan dakaunian barazkila, ingo deuna da, haueke bai, liburuan iriki, gatza puntua jarri, eta barrun piperra da jarri, bestia jarri gainean, eta hoi pasako deu, irina arrautzetikan eta prejitu. Eta plaplaina, oie, zu esate zuen bezala. Eta hoi ingo ziunak laguntzeko piper saltza bat. Piperra pikiluak, ingo dituguna iriki, pepita nagatea, sartaian vuelta bat eman, esne gaina bota, birrindu eta pikilo krema bat ingo dugu, bale? Eta hirugarrenan bilagoaz. Hirugarren ingo dugu mitikuak dianak. Nola ingo ditugu? Iriki, irina arrautzetik pasa, plaplainda jarri, eta gero ingo deuna da, baratzuri hartu, peresila hartu, majauan olio pixkatekin pasa, eta gainetik botako zio, alinatuta. Arraiz alia alaiz? Aukeran okelia nahi jo. Baina, bueno, antxoa bai. Antxoa zazoian bai bentsat, ezta? Zazoian dauden nian. Eta nola gustatzen zige jo, plaplain da, reboxa eta buelta batzu jakin bakarrik, eta kindilita batekin. Hirugarren hori. Egia esan, guke era asko da jaten dugu etxian. Anaiak ititu batzuk ospinetan, de bai, zatean
beti bokeroia deitu zaion hori, bokeroia bezala, kiston goxuak ititu hola gorputza jarrakin, baina, bueno, beste egun bateak utziko ditugu era asko daude eta egiteko antxuak, bale? Bueno, esan bezala, ni hasiko naiz hauek garbitzen, gatzetan jartzen, eta zuk lagunduko jazu, bai piperra eta tipulina, Julianan iten, bale? Venga, hau ire kontu, sartuko ja sartaia hemen jarrikoik, hau zuriantzako, bale? A ber, hau ese jarriko ja hemen, eta nik ontziratzeko hemen jarriko ditut gatza, irikita liburuan, da gatza gainetikan. Eta, beste gabe, aldi berian bolo bat azitziten jun behar gaituk. Vale. Zenbat modali daude Euskal Herrian boluanak? Euskal Herrian 13 modali. 13? Osa, daude 13, ja... Ez que gila esan nik bueltak aibil nez, da bakionera batea, jolastu nun Gipuzkoan hemen kostaldenera batea, barruan bestea, Bizkaian, Araban, Naparrun, ez gila esan, modalia de mordoa, daude, ez da? Araudia kantzerakoa dira, hori ba. Bola bat eta gero makiltxo batzuk, botatzeko bai, beti txirlua daude, beti bola daude, bolatokia da, baina batzuk bolatoki zabala, bestia txikilla, bestia rebote eta torrin behar du, bestia eta kize, ez da? Leonen be jokatzen da. Bai, Leonen jolastu, eta han jolasten dugu, bolatxo batekin, dala medialuna bat izango bazan, ilargi erdi bat bezala, eta bota behar da era batea, hola, eta giro buelta bat behar du, hola, egia esan oso berezia, nik han, lau urte onda gero ikusten nola egin, guantxe ikasi gutxi gora bera nola dikoaz tantuak eta bestia da, bai. Baina, eharraik nola leku bakoitzean bere erara, ez da? Desberdintasuna eta, bueno, beran, xarma. Zuen kasua, irotxirlo, nola da modalidadea? Da 2 metroko hol bat, dao, eta lurrian sartuta, eta gero 17 metroko bustin lurrezko pista bat. 17 metro luze, eta 25 sentimetro zabaleko bustin lurrezko pista bat. Hain iztua, 25, Bai, gutxi gora bera. Nizekita 25 ekatila, bai, holako. Holako txe bat, eta hori, bota behar dozu, bai ero bai, bolak jo behar dau hola, eta gero jun behar da pistatikan. Bale, oza, jo berdik egurrian aurrena, ez da? Eta gero jun behar dik egurrez behar jotzen nulo. Bai, hol utz, deiten da, hol utz. Ados. Jo behar dau, eta jun behar da, 17 metrotatikan, pistatik. Vale. Eta gero, txirlo batetikan bestera, metro bat egongo zan, distantzia, eta egongo zian, paralelo. Bata bestian... Osa, bata bestian parian daude, Bai, hori da. Vale. Eta, ia jaurtialdi bakoitzian, zenbat... irura botatzituken, ez da? Zenbat botatzeko... Eta batetik bestea, zema neurrizio, bat hemen dago, urrengoan nun dago? Metro batera. Metro batea. Metro bat, eta bestia beste metro batea horren, ez da? Orduan, guztira, daka bolatokiak, 21 metro. 21 metro. Jode, baek, 17 metro susen botatzeko, ez da? Bai, gero bolatokiak hori, bustin lurrakin egin da zelan dauzen, azkenian, malda, moldeablia izan alda, bai? Azkenean urrapur batekin moldea bin aldozu, eta, errezaua, ero zailaua. Hor tokatu zaitek, gero daude beti prentza batzu, makil batzu bereziak gai prentzatzen puteko, eta kantxa txukun jartzeko eta hola, ez da? Trampitak egiteko, errezteko, eta... Eta modalidade hau, nola ziak lehiak eta nondik noa, zeintzuk lehiatze zeate bertan? Azkenean, federauta gauz gure modalidadian adibidez, aurten 200, 300 egongo gara federauta, eta bai, hortikan 21 emakume, oza, zenbaki politxa, eta txapelketetan hartzen dugu parte, gu federauta egoten gara zenok, dakau aukeria, gero sarizetara. Federazioak ematen dituen, garaikurrak, eta txapela, eta sari horietara, baina, gonbidauta egoten da mundu osua. Eta didez, hori, federauta zabaten hori zera, Bizkaian, Gipuzkoan, Euskal Herri mailan edo... Gipuzkoan, Bizkaian, eta aurten lehenengo Araban. Araban arte etzeon aukera ikan. Ez. Eta aurten, Aramaixoko bi bolatokitzan jokatzen da, modalitatea, eta bertan federatu dira. Eta gero nola dikoa txapelketan araudiak adibidez? Zenbat aldiz botatzen da? Zenbat partaide zaudete? Nola egiten dezu hori? Normalian, mila bedratzen da, 85 ordurarte zan bi jaurtiketetara. Osa, zu botatzen zen duan behin, eta ez pasen duan joten, zekasun beste aukera bat. Eta ez pasen duan joten, baina, 0, ez?
joten badozu, gehizen, 6. Baina gero aldatu zeben, ez dakiz zeba, aldatu zeben, igual aukera gehiago eukitzeko, aldatu zeben eria, eta, jokatzeko eria, eta handikan ona, hasi da jolasten 3 jaurtialdi. 3 jaurtialdi, vale. Hori da. Bakarkakoa da, taldekare bai jolasten dezue, o nola Etxena egiten da? bakarka, taldeka, bikoteka, eta gero, generoka, ez? Mutilak, neskak, eta umia bai, edade juvenilak, alebinak. Zein hasten da botatzen? Txampona botatzen da eta jakinten da zein botatzeun, hor kantxare bai, erabilita dago, golpe erabili gabe, o nola izateko? Normalian txapelketak hasten dira arratzaldeko 5etan, baina 5 aurretikan, apur bat bolatokitza ezagutzeko, ze bolatoki danak desberdina dira, eta bolatokitza... Uste zaio kanpotik etortzen egin, zaio batzuk iten da hola? Eta bolak danak esku zein da dauzenez, guztiz desberdina dira, ez da 2 bola berdinak. Eta bakoitzak ez du bere bola eramaten? Bolatokian bertakoak dira bola? Bai, txapelketa bakoitzian ipintzen dira 2 bola. Bat ofiziala eta bestia ordezkoa zerbait gertatzen bajako apurtzen bada, galtzen bada, Eta ni beste kasutan ikusi izkiatenek bola haundillo bak. Hau hoen reglamentariak haundilan bolaek, umeen bolaituk edo hori berezko bola? Hau eskerrekua da bola ofiziala, nagusi izena da, txapelketetan erabiltzen dana, eta txiki hau da, umiak, eta ikasten dauzen ume txikiekin, pixu gitxi hau, eta bat hartzeko, norabidea olian jo, eta... Zu noiz aurrenengo aldiz bolatoki baten bota ezuna bola? Nik, seguramente, tente ipini nintzen lehengo aldizan. Hortzak atean baino lehen dugu, Esango du, ni beti esan dute, ikasi dutela ibiltzen bolatoki batian. Bai, azkenian Eibarko Asolaberri elkarteko bazkidia da nera itxa, eta, bertako bazkide morua, lehen beti, bolatokitzetara... Hau, aitak itezilan leno, eta ja ordutikan ja... Usuetxean, anai bakarra zeate, anai arrebak, ozenek? Lau anai gara. Lau, eta dano jolazten duzue bolotan? Bai, oitxuria nik, oitxura gehiago hartu dut, eta, azkenian, afizio gehiago, ero bestia behi biltzen dia. Esku gehiagukiko eta gehiotan irabaziko joan, Bueno, ez pentsau. Mikelei utziko zio bolana, Ez pentsau, azkenian, moldatzen gara. Dano moldatzen zate, hombre, horre batzutan batzuk, bestetan bestiak, danon arten ibiliko zeate, ez da? Bueno, hemen txein behar detena da nik guain, betu, garbitu ditut. Komeni danare bai, garbitzen deunian, txukuna gelditu dia, baina hemen beti, eskata ondoko hau, nik gustatzen zait ondo garbitzia. Hola. Baina, ingo deuna da, gatzetan jarri, eta gero, gatzetik ateatzen ditugunean, azkenengo ikutu hori jarriko dugu, eta garbi-garbiak utziko ditugu. Baina aurrenengo ordu erdila, gatzetan. Ordu niten duguna da, beian, kapatxo eharba bota. Jarri, danak txukun, ikusi zue tripak enduta, eskatak enduta, garbi-garbi, txukun, gainean gatza jarri, eta, esan deuna, ordu erditxo ingo dugu. Gio, bero asko iten uda balin bada, komen igual ozgaiuan sartzia eta gana, Bero gehiekin, igual arraia ia fermentatu ingo zaiguta. Ingo etena da, hemen basterrian, gatza pixka bota, eta bi hauesek hemen jarriko ditut. Bat honea, eta bestia honea. Eta amaitzeko historia, dana gatza bota gainetikan, eta nik lehendabiziko urratza, inda sekat. Vale, gatzetan dazkau. Oso ondo, txikiture bai, ole joan jarriko jatemen martxan, botako itugu barazkilak zutara, eta ingo jaunak erreportai bat ikustea jodun. Ondo, Mikel? Harto. Ezin jobe, ez da? Venga, utziak hautan errapatzen. Biatzetza moztu, Oso ondo, hartu. Eta noa jungo gaituk? Victoria Amar, gastrobarrea jungo gea. Eta prestatu igue, ceviche mundial bat. Guazen ikustea. Kaixo denoi, Humberto eta Juanjo gea, Amarako auzoan gaude eta gaur Victoria Amar jatetxea aurkeztuko dizuegu. Victoria Amar jatetxe honen jatorria orain dela urte bat sortzen da, Humbertoren amona, Peruko amona hiltzen da, eta bere amona da pixkat, bere garai hortan Perun jatetxe bat zeukana. Jatetxe hori
futbol zelai baten aurrean zegoen, Atletico Grau. Horretik aparte, Humbertoren aita, talde horren futbolista profesional bat izan zen 10 zenbakiarekin, Augusto. Hortik dator, amonaren izena Victoria, eta 10 aitaren zenbakia Victoria 10. Jatetxea, Donostiko Amara Berri auzoan kokatuta dago, Anoetako futbol zelaiaren aurrekaldean, eta bueno, horrek suposatzen du ere, bertara etortzen den jendea, bai auzoko jendea izatea, futbol partidutara datorrena, eta gero inkluso zenbait turista Anoetan ingurun dabilenak ere hemendik pasatzen omen dira. Hemen eskaintzen ditugun platerak bi modukoak dira, bata Euskal Herriko tradizioa edo gustatzen dena, eta bigarrena izango zen Peru, Perutik datorren janari berezi, horren fusioa edo pixkat saiatzen bideratzen ari dira. Baditugu ere, eguneko menua, karta, inkluso kokteleria ere, zenbait ekitaldi berezik, enpresako janarik, noski, bataioak, horrelako beste modukoak baita. Orain badakigula jatetxearen eta Humbertoren ibilbide eta historia, guazen berarekin errezeta bat prestatzea. Gaurko errezeta izango da Ipar Peruko zebitxea, gaina bere amonak indako errezeta bitxi bat, eta bertan ditugun osagaiak, izango da lehenengo noski arraia, kasontan lupia, freskoa, bertako itxasidi datorrena, eta gero hemen ikusten diren beste osagai guzti hauek gatza, alde batetik, Ajinomoto, gatza itxura daukana baita, gero noski lima zumoa, hemen egozitzen da arraia, bero beste bitxikeri bat tigre esnea deitzen dena, eta gero saltza gorri bitxi hau ajilimu deitzen dena, tipulakin ere nahastu iten da, zilantroa ere moztuta, eta ja dena nahastuta dagoenen, gero ja plateran prestatzen da platano latxa hauekin, eta Peruko arto ale hauekin. Eta bukaerako ja, guarnizio eta dekorazio modun, boniatoa pizkat labetik pasata, eta kogoio horri hauek. Lehengo pausoa izango da lupia zatitzea. Errezetak Humberto pentsantzen ditu, burutzen ditu, eta bere eskutan dago lokal honen ibilbidea. Eta bertan ditugun, justu platera edo berezienak edo arrakasta handiena daukatenak, zea da notski zebitxea, baina gero baita ere Solomo saltatua ditzen diotena, Peruko plater bat, non pixkat Japon eta Peruko tradizioan hasten diren, eta gero ere bertako bakaioa pixkat pilpil saltzakin edo moduan. Aipatu ere, produktu guztiek kilometro zero bertakoak direla, ekologikoak, baina baita ere 12.000 kilometrotik ekarritako Perutik zuzenean produktuok berak pixkat kontrolatu eta ezagutzen dituna. Ja lupia moztuta zatik txiki hauetan izan da, urrengo pausoa izango da beste osagai guztioekin nasketaren momentoa. Eta gero askotan gertatzen dena, zebitxea pikantea egiten du, baina bertako jendea eskatzen omen dio pixkat pikante hori gutxitzea edo puntxu bakar bat izaten. Honekin batera esan, badituela ere vegetariano, vegano eta inkluso gluten gabezko plater eskaintza osoa. Lupia beratuta dago, bota izan ditugun osagarri guztiekin nahastuta, eta orain platerara joango da, eta faltako dena izango da beste guztiekin platoa bukatu eta dekoratu. Hemen daukagu gure zebitxe peruarra, Donostiko Amara auzoko Victoria 10 jatetxean. Humberto, eskerrik asko eta beste bat arte. Agur. Ai, ama, Juanjo eta Humberto, ze itxura ona, Egia esan zebitxe salian, gordinak eta gustatzen txesik arraiak eta hola. Ez. Barrukaldeko ikostak egin, torri berdekik, Invitatzen manozu gune. Egia esan eharra itxura, hori zebitxe egia esan marinatuta eta ikutuak. Erdi gordina dia, baina hor limoian tokiakin da bestiakin hor, ni amorratua nauk. Aragilare, bai, aragila esalde gordinikola karpatxioa bezala hola, Normalian ez. Normalian, ondoin da. Bueno, txerge txarraka, beti zio denbora danako. Ni txerlota igerakutsia bolotan, da nik ikoia gordina hola, xixi harro batzuk eta. Bueno, martxan jarraituko dugu, eskerrik asko lagunak. Nin biarretena da, hau, garbitzen jungo naiz, jo piperra da barrun sartzeko, eta esan duguna da, irina arrautza eta pregitzeko. Eta honek lagungarri bezala esan dugu joula, piperrakin indako krema bat. Orduan, hemen ingoeken adek, Mikel, hartzen dek bat,
irikitzen dek, eta nahi ditenak, baiza, gau garbi hasiok, lanak aurreatuta. Orduan, beti baten batek eukitziko la pepita batola galduta hortikan, eta ingoitukenak pepita horiek atea, bale? Baiza, honek basekak. Nahiko txukuna daude, baina, bueno, egutziko iskiau, txukuna baino txukuno. Bale? Venga, hoi ire kontu, olio pixka jarriko jaten ben martxan, jartzeko piperrentzako, eta aldi berian esan berdiak, egutegiak, txapelketak, nola siestik, nola antolatuta ziok historia? Oin momentuan gauz, bete-betian Gipuzkoako txapelketan, hasten dala martzuan, eta amaitzen da ekaina erdizan, ekaineko bigarren asteburuan. Bai. Eta hori izaten da, normalian 11, aurten 12 bolatoki, Gipuzkoan ziar. Geixenak, bolatoki geixena da, Deba Ibaian alde bietara, eta Artibai Ibaian alde bietara. Azkenian, ni beti izan dut, arrate gaiurretikan eskerreskuma. Hori da, irutxirluan... Irutxirluan gunia. Bai, eta bueno, hori, Gipuzkoako txapelketa, amaitzuko da ekainan 11, gero udan hasiko da Bizkaiko txapelketa, hori izaten dala gehiago jaizetan, jai desberdinetan. Aprotxatzen dira, hori da. Torneo txuakiteko eta girua jartzeko, festetan. Hori da. Da gero udazkenian, itxen da Euskal Herriko txapelketa, jokatzen dela 2 bolatoki Gipuzkoakoak, 2 Bizkaikoak, eta 2 Arabakoak. Osea, txapelketa jolaztea 6 bolatokitan, 6 bolatokitan Euskal Herriko txapelketia. Hori da. Zein bihar da, iristeko finalea. Punteria ona euki, ero... Baina zenbat, irabazten duna bakarrik juten da, aurreneko laurak, o nola izatea? Danok, hor hartzen dugu parte danok. Bai, danok batera, bai. Euskal Herriko itzulila bezala, orduan dana martxan garri, eta vuelta. Basekiet ireitak, marka Mordoba da eskala, txapelketa hoetan lortuta, nundik noainoko marka zeskak? Leheno kontatu zizkiak eta itzelaria, kontu nola izenek ireitak? Bai, Doroteo Urkia. Baldaki nire urkiola naugela. I urkia eta ni urkiola. Bai. Eta Doroteo, bota bere arrakastak zein izan dian. Azkenian, bera nire moruan irutxirlo modalitateko lehendakaritza izan dakua da. Zai guain lehendakari jaiz? Bai, 2017-an. Vale. Eta, hoize, da bera egon zan, 24 urtean, lehendakari moruan. Osa, ez tala gutxi. Bizikan aldago baita, bera jolaste aldu guen dikan. Ez, jolastu ez, irutxurluan. Baina bai dago bizikan. Bai, Esateik, guztu egongo ekordu nire bai, ora, buru bera harri da. Txirlo gehiago goten manitxuan, punto gehiago ingo manitxuan, guztorau, egizia esan. Zemat urtez eskakaitako? Laro eta lau, Bai. Ona. Eta noiz arte onda jolasten hor buru bera harri? Baina indala, azkenengo bola, bota zeban, txapelketetan aspaldi laga zeban, baina azkenengo bola, indala, 2 urte bota zeban, eta, gerritxik handao apur bate fasti izauta, berak esaten dago bizikletak eitzen detzala ventaja, eta, han ibiltzen da... Bizikletan ibiltzea? Bai, rodilluan, gambaran, egunero 50 kilometro eitzen, osea que... Bai, ama, nauziago, 50 kilometro, 84 urte esan dek? Bai. Bere medizina hori dala, eta Nei kostako zitzaiten, nahi beste ditia, Bai. Egizia esan bai. Ona. Egizia esan bai. Vale, eta zeo, zenbat txapelketa irabazizkik berak? Garaikurrak, 113 bat trofeo. Trofeo? Dakaz, bai. Bai. Ezkedek txundi garria. Eta hau ze irabazizkianen... Euskal Herri mailan, gehiago Gipuzkoa mailan, zelen, bai, Bizkaizan bezan horren beste jokatzen, eta, gehiago... Bizkaitarra zeate, ez da? Eibartarrak. Bale, barkatu. Gipuzkoarrak, baina ni izatez nahi Eibartarra, oin bizinai markina semenen, baina, bai. Hori bota zuta sartzai horta, barkatu? Hau ja, zutara, bai. Bondela urte bat zutik honea Bizkaikoak indar gehiago hartuik, Gipuzkoan dago jarraitzaile gehiago, nola zio panorama guantxe? Gipuzkoan be... Bai, bota hila danak bate arrat, bildurri gabe bota. Dio jungo ditu goxatzen, danak goxatuta da honian, ez negaina botako dio, murrizten utziko deu, eta berrin gaioak inbirrindu, gatza puntua jarri, erre xingo dugu hori. Oso ondo. Bai, Bizkaiza be badao indarra, baina Gipuzkoa zelan beti afizio gehiago egondan, oine Bizkaizan, ontxe, hasi da indarra hartzen, ero,
Eta txapela gehiago noa jutea, Bizkaia aldea, o Gipuzkoan galdezin dira, o nola izatea? Normalian Ireaita zitxonian, Bizkaia aldea, ez, Ireaita Gipuzkoarrak, dios, korreun nazuna. Baita izatez bizkaitarra da, bere zaldi bartarra da, baina bueno, Eibarren sortu zeba familizia. Vale. Esan dezure bai, emakumiak badaudela. Elkarrekin egiten dezue lehiatu, o dago emakumien... Ez dano batera jokatzen dugu, eta gero hitzen dana da, hori, zailkapena, hitzen da, emakumieri, beste sari batzuk, gero, bueno, eta umietan, eta kategoritza desberdinetan. Bai daude premioa bilantzako. Bai. Baina bota dano batera. Bota dano batera. Eta, ameta bindot. Lasai, etxio kuidetan. Hau, la jarriko jo. Bai. Amatau, gu horia. Akatu. Bai. Vale, lasai. Hau listozekak. Vale, Mikel hau martxan zekau. Eta beste hau, ere bai. Hau, ja, itxalin goia, bizo zengo zioten. Hori iragatzin gozio, koipedanak entzeko. Eta orduan txukun utziko jau. Joia piperra, koipei gabe. Piperra da, kasu honetan, jartzeko barruan. Ingo deuna da, bertan jarri horrela. Vale? Eta lagunduko jak hauek prestatzen behitzak. Hau egin goziu lehortu. Pizka tabla hori garbituzak. Hau ere mendikateako jo. Vale? Eta hemen goziotenak soberan dakaten ura kendu. Vale, soberako ura kendu. Hau dena txukun. Eta ingo junaek hemen, behitzak. 1, 2, 3, talau. Vale. Ingo ekenaek. Piperra jarri. Danai pixkat horrela. Bai. Gatza tanto bota. Eta, zera eta zeigo inpar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ez beste bat, 5 perpatu beratu. Hau honea. Oidek ez, eman goia sardezka txiki bat. Tori, ire kontu. Gatza bota pixkat aurrena. Hemen da kasula. Adios. Vale, lasai. Txirrik itxarraka jungo ditu, etxeko presetan. Ez, atezinua ditu ez da... Zer? Kalabazina. Kalabaza nola da kalabaza. Bueno, hau listo, hau ere listo. Piperrak emartxan. Bagiztak, Matezin lan asko zehola, baina gaituk hemen, bilen artian. Txirrik itxarraka. Txirrik itxarraka, ondo. Zenek erakutsi txirrik itxarraka hori. Musu ekit. Vale, ba. Eta hau esek egon dia hemen ja, egon bertzuen denbora. Ingoetena da, batzuk, esan dugun bezala, ontzi baten jarri ospinakin, eta bestia gordetko ditugu, hemen jartzeko oliotan peresilakin. Beitu hauek, kenduko deu, soberan dakan gatza, bildurri gabe. Ingoetena da, gaina garrantzitsua izatea, gatza kendu, eta ura kendu. Ze askotan uretan pasatzen dugu, eta gero urakin sartzen dugunean, eta ura papela jarriko dugu hemen, ura soberan dakana kentzeko, guantxin dugun bezala horiekin. Vale. Venga, ura pasako ziot, eta esan dako abetu gatza kendu, soberan, ja notatzen da gogortu bezala indala. Gatza sartu zaio barroa. Ingoitu da, eta hor utzi papeletan minututxo batzuk ura kendu, bertan, baratzuia eta ospina jarriko jo, eta bestia jarriko ditu hemen, bakarrik olio eta peresilakin. Eta bitartean jungo dituk beste reportai bat ikustea. Ongi? Oso ondo. Eta jungo dituk ire herriraino, Markina zeimenean, eta bertan Eusebiok intziguk solzidadian, ikusiko zuen, honena ikusi eta behakin egon. Ni behakin egon nituan eta tipo harraketa. Guazen bertara hau txukuntzen gelditze geha hemen. Ze ondo. Guantxe arte. Kaixo Joseba, eguerdion. Eusebio Etxabarria naiz, Markinen gauaz, da gauaz lagun artean txokon ezautzera. Bi mila eta hamabostian zabaldu zen, oso barriz da. Dagoz, 35 bazkide. Bada misto gabe bai. Nina da, Markinarra, amentxe jaizota eta bizi be bai, baina Estatu Batuan egona zen 25 urte Tampan, Floridan, zestapuntan jokatzean. Gure frontoian, gure kuadruan, garan 40 pelotaria. Euskaldunek gehizena gazen. Iparraldeko batzupe bai, mexikanue, baitxe Estatu Batueko baina gehizen Euskaldunek. Bueno, ordua da, gozea ja daukat, da presnago, errezeta, gozo-gozoa,
jateko. Hemen gagoz prestateko gaurko errezeta. Arroz beltza txipiroiekin. Da hemen daukagu osagaiat. Arroza bomba, txipiroiak, badazkiak, ardatzuria o txakolina, kopa bat, da arrain sopie o saldie. Ni hasi nazen oso gazte pelotan, hementxe ibili nazen jokatzen, da gero profesionali nazen, da 20 urtekin nazen, Tampara, Florida. Gu bizatzen lekun be bastante erdeldune, latinue. Da erdeaz behitxe zan, baina ikesi berra, ingles, hori zan primordial. Guk urtiek hartu gauen oso onak. Han zer zan afizionuek izena, apostau. Han geuz izan dirue. Orduan, 12 o 13 kinela jokaten gauen, da azten gatzen arratzaldeko 7etan. Hori gabe denporan, da goizian, eguerdian azten gatzen 12etan. Da ezauen, ez entradaik, oso urtik, oso onak izan, 88 arte. Greba bat ingauen, baina greba bakarrik esan izen, gauz izan, estatuk emon, lizentzia eta dana, loterizi, da hori zezan geure enemigu gehizena. Handipe, ikusi izan, bajatu ingazela, frontoian. Da sartenin botakegu, horizo pizka bataz, biguntzen 15 minutxo gora bera. Bigundute dauen barazkizek, botaten gau txipisek. Da, eukitzen gau beste 5 minutxo lan egosten. Ameriket ditzukalda ditzan, bai, badauket, plater batzuk antxe ikesitxe eta, gizena, alitas de pollo chicken wings. Chicken wings urrengoan, urrengo programian engeu. Orain, prest dago arroza botateko. Da, zue erdize. Botatetzau, txipiroien tinti, sobre bi. Da, botatetzau, arrain sopa, da, zue gehizen daukena. Hauki, 10-12 minutxo holantzen, topien. Da, bajeten da zue, da 5 minutxo kitzen da. Joseba, konbitaute gatzezaz, da etorri nizunin, da ez aztu itxaitzen nagola rebantxa emoteko sexta puntako partidu jokatzeko. Edakto! Venga! Bueno, Xavi. Viva, viva! Ya era hora. Aupa, Eusebio, lagun, hoi degoi arrozak, Eusebita ondisa. Askotan prestatzen ditu golakuak. Lantzian behin tokatzen da. Lantzian behin, bai, ez da, egia zan, eune harrapasan dianan, Markina Semenen zuekin, eta Eusebiok earki atendiu zitxean. Besarka dondi bat, eta jarraitu horrela. Bin dituk, urrengoan nabe, gonea, etorri, gurekin zehozeko sinatzea. Venga, nauzi, hemen jarraitzen deu, betu, kontatuko izuetin deuna. Hain itzan, gatzetik ateatzen, eta hain dituk, bertara bota, eta ospina bota, eta behitu 3 minutuan, ospina eta baratzuria. Nola zidean kolori aldatzen. Eta hain ditzan, leheno esan dizutena, bixarrak eta garbi usteko, hemen, iteien diotena da, izkineko bixarra hau, rast. Eta beste aldekuare bai, rast. Hor beti askotan gelditzituk bixartxoiek, pixkat hau bihan da molestatu iteiena, hola, fin utziko jau, ikusi zuen, garbi ja, gatzatua, eta hoi perexila, eta olilua. Eta hemen ningo ekena degia, piperrak, sartu birringailuan, boltsuan, esnegaina bota, eta birrindu ingoek, bale? Eta gero dena berriro bertara botakoek, bale? Ireki txiki bat emateko. Mikel, eta bolatokiak eta ere bai, oso desberdina izango leku baten jolastu, bestian jolastu. Horren ire bolatokia tokatzen behar gerrexago izan berdik horri irabaztia, ez da? Etxian jolastia, azkenian etxian jolastiak, ez da? Normalian, bustin lurrakin egin da zelan dago zen, ez, truko bat emon aldetzazu ez, adibidez, larra izapaltzen badozu eskerreko aldia, ez? Ingo da, bola pistatikan atera. Ulertzen. Azkenean, pendientia, inklinazioa eskerrera emon eskero, pistatikan bola azkenean atera ingo zan, eta ja, Eta nulo, ez du balio, zeatik ez du bola ikiko. Eta, inbiarko zan, indarrasko erabili. Horretarako itzen da, pur bat, konpensau, eskumarut, eta,
errez hau... Eta bakoitza bere txian trukoiak gehiago hartuta, ez da? Bai, azkenean bolatoki bakoitza beran trukua daka, eta bueno. Eta bakoitza, bere bolak eramateizkik, o nola kuidatzen dezu hori? Ez, dakauz federaziotikan dakauz 11 bola desberdin, Bai? eta itzen duguna da txapelketa bakoitzian aukeratzen dugu, bueno, hemen hartuko dut, bola, eta bueno, hemen ikusten da, hau da 3 zenbakixe, Bai? eta itzen duguna da, sosketa bidez, aukeratzen dugu bola bat ofiziala izango dana, Bai? eta beste bola bat ordezko izango dana. Bai. Zenbakiak, hori txapa batzutan zenbakiak Eta hor, herrikoa dira pelotak? Herri bakoitzean bere pelota daude? Edo federazioan adia? Federazioa da dia, Vale. bola dana dia danonak, izango Vale, dugu. Azkenean vale. federazioa diru bat mozeban bere garaitzan, da bueno. Eta tanontzako dira. Erosi- Pentsatzen dek oso artisauak izango diala, o nondik ateratzen dira, zen materialekin indako dira? Honek artisaua esan dozunez, lantzen ditu gaur egun, jarraitzen dau lantzen Markina Semeingo Antonio Ibarluzea, Lauzirika baserriko Antonio Ibarluzeak, eta 89 urteko gizona da. Gizonak, Bai, azkenengo 30 urtean. Beak intentuko doia da itzen guztik, bera, eta berezitasun handizena da, lantzen ditula argindarra erabili barik. Osa, dana Honetan, Dana eskuz. Lija potolo batekin, Hain borobilak atxurrakin, egiten zirola, aizkorakin, Bai. eta plantilla bat daka olako torno bat. Hor da, web orrialde bat da, ahotzak.eus, eibarko talde bat da. Bai. Jendian testigantzak eta batzen dituan web orrialde bat, eta euretariko batian da, Antonio onbidizua, zelan nahitzen dan. Eta ikusten dia nola iten dituen eta dana, Oso berezisa. Ze, ona. Zerrekin iribiltzea, ni nahi izan leku batian gaina, Bizkaian uste zala, behek ezatezien iten zutela. Intxaurronduan, baino ez ikustean zuaitzan zatiakin baizik eta lurretik aspira dijoan zuaitzan pusketakin baizik eta Sustarretan. sustraiak eta nola hor, ja Bai. gurutzatuagoa dijoazten, Bai. etzakala puskatzeko arrisku hori. Hori da, hor gogortasun hori, Bai. gogortasun hori ikusten da, Koapiluak eta esatean, korapiluak, alde batian eta bestian. Vale. Baita be, izan alda, arrametan be bai, arrametako, Vale, baina beti, vale. horrek motetza sendotasun eta azkenian, pixua, ze olako tamaino txikian, horrek euki behar dau 2 kilo, bola Bi ofiziala kilo. izateko. Vale. Eta, bueno, normalian horri biltzen dira, bat 900, normalian 2 kiloko bolak gatxak izaten dira, zei oso sendua izan behar da. Ni jolastu izan naiz, hasta holako pelotakin, batzuk hola galanta dira Bizkaialdean, ez da? Beste modalitate batekin, handizauak erabiltzen Gipuzkoan be, oitzuria da bola Handioa. handioa. Hareke 7-8 da 9 kiloko Bai, pixu ekitzen da. Ondo, bueno, hemen txe, majaua inbiar dut, geho pregitzituten ebentzako. Hemen txin behar ditut hauek irina eta arrautzetik pasa, eta pla erain. Bueno, eta basek ilat, bolatokekin aia izela zehoze kuriosua egiten, ez da? Bai, egizia zan, sortu jatan okurrentzia bat beti nahi izan eman, ez? Azkenean isladatzeko, ez? Mapa batian Bai. nun jokatzen den, gure kirol berezi eta zahar hau. Eta, bueno, nabil hor Google Mapsen kokapenak ipintzen, noiz egon lehengo bolatoki zarrak, gaur egungo bolatokiak, Eta Googleen nik sartzeiat ikustea bolatokit atea egiten dituko hor, edo nola ziak hori, nola? hori momentuz nik ez dakat, Vale. olako gaitxasunik ez dakat, baina momentuz nabil neuk enlace bat dakat, eta bueno, momentuz da gauza pertsonala, ero bueno, holan bialdu aldalna jendiari, eta holan... Osea, ia iziten Hori petit da, komite hori da. esatean, Bai, ez da? bai, baina bueno. Baina hori publikatu, inbiarkoak egunen batean, ez da? Bukatzen danean, bai, bateron batek hori, esku bat bota alba dau. Hemendikan, kaso Bai. egin norbetek, lagundu nahi bai, Bai, bolatoki bai. Google sartzen, ez da? Bai. Vale, hori eman, Bikain, ez? Hala, gogeitza. ezin hobe, Bai. hoi kanpon utzi, Oso ondo. eta hoi esan deuna, irekin beste txiki bat emango dio hemen, beti nola esnegainak gordinikan jarri deun, askotan hau iten badeu, eta ez badeu beste irekin bat ematen, momentuan jateko balin bada, igual ez da bain beste arazo. Baina gero igual osgailuan sartu, bero garrapatu dozeke, eta izorratu Bai. iten da. Orduan beti esnegainak eta berri irekin. Eta hemen ingo ekena majau bat, bale? Majau hau prestatzeko, ingo ekenaek zuritu, hemen ostokatea,
hor golpe baten maiok, eta hemen pastatxo bat inkoek, bale? Vale. Peresiakin berdina, olio tanto bat, eta puntxuan jarrikoek. Vale. Eta ni hemen, bani joan, hauek martxan jartzea. Bueno, eta lehen esan degenare bai, txapela Venezuelatik ekarri guala. Bai. Nola ekango modalitatea, nola tani ekarri guan hori handikan? Hor joan ginean 2002an, Bai. Venezuelan bizidian amendikan joan dako euskal zenide batzuk, Bai. jarri zian federazioakin kontaktuan, momentu horretan historian egondan emakume lehendakari bakarra euen lehendakari, Mari Carmen Olabe, esarkada bat amendikan, berandako. Eta, bueno, arek erabaki zeban ze bolari eraman, eta, bueno, joan ginen 5 bolari, bera eta mediku batekin, eta, bueno, jokatu genduana modalitatea. Egitza esan desberdina da, ze bai jokatzen dabe 3 txirlokin, baina, bueno, eurak deitzen dutze muñekos. Muñekos. Bai, da zian, Aurkia? alako tamainokuak, bai. Gero bola guria baino apur bat txikixagoa zan, Bai. eta egitza zan bai daka zerikusi za, baina jokatzeko eria desberdina zan. Iri etzitzaizuna hainbestea jola, txapela garri. Baina, bueno, bai, bakoitzak bat ekarri genduan, Bai, irabazi gendunok, bai. Vale. Hau, Ona. barrura sartuko dut? Makillak ez, makillak organikoa gota, horbera, eta hoi bai sartu dana, majau, egurra maiok. Bai. Eta hau gustatzen nahi ez zitia oso fuertian, Pla iten diaunia, sua erdilan ibili gendu. Bai. Bestela iten Bai. dugu, izkinak erre, reboxeutakoa erre, eta barroaino ez da iristen berua. Ordu ningo deuna da, mantxo ibili horzutan, Mantxo, vuelta, eta vuelta, goxatu ingo dugu. Da basekia beste zaletasunen bat bakakela, Erraldoiak asko gustatzen eskikela, ez da? Egitza esan, azkenean urte bi, irailean 3 urte ingo dituan zemetxo bat dakat. Vale. Eta bezarkada bat, berari, amendikan berari, da bere arrebatxuari, da bere beste anaiari, Josu Hiru eta seme anai. askak, Hori da, bai. Ona, Bezarkada ona. bat, eureri, eta bera txikisa badaka olako panpinak, txantreako panpinekin hasi Bai. ginen arekin, eta afizio onditza. Eta, Markina Semenen alkartu ginen 8 guraso, eta sortu genduan, momentu ze konpartzako ofizial ez dut sortu, baina, Markina Semenen 3 erraldoi dakauz, eta, horrek 3 erraldoiak dantzan ateratzen duz. Eta, oindala 10 egun egon ginazen berritxun, San Gregorixo jaizen barruan, erraldoiekin bertan, eta geurekin batera, egon zan Manes, lekitxarra. Lekitxarra, hombre zautzi dutela, anan zemia, eta gaina erraldoietan amorratu, Bai, afizio hona daka. Ona. Eta hoxe da, hor gabiz erraldoi barrizekin, barriztutako erraldoiekin, eta oso posik, eta egitza esan, kategoria, da, astiro, azkenean gurasoen arteko lana zelan dan, lana ero, lana... Bai, hobi bat, baina azkenean danon artean inbiar danak, ez da etortzen nino hor laguntzea, Bai, eta herrian artean lagundu behar dela. Hori da, amendikan, mesutxo bat, bateron batek, gurasonen batek ero nahi badau gerturatzia, etortzia, eta... Gonbidatuta daudela, bai, dantzan iteko, laguntzeko, organizatzeko, egozertako, ez da? Hori da. Vale, beitu, hauek ere hemen sartuko ditugu. Hauek vuelta eta vuelta, irinetan. Hola, egoaldian itituen bezala pescadito frito? Earra. Vale, hauek listo. Hau ere listo. Hauek 6 vuelta. Hor, olillo pizka bota jo korrei. Bai, tori. Hemen irinez beteta sekat. Zatego irina ez da la zikina, Dala irina. Ez da ezer gertatzen. Io garbitu eta listo. Venga, hauek vuelta eman. Hauek ere bai. Eta gaur egun badator, orduan ningo deuna da. Segundu batean, hauei vuelta eman, pixka dana txukundu, eta guantxe platera datuko deu, dana txukun. Bueno, kuadrilla. Earra indiu gaurkuan. 3 era esan dut, eta bat gehiago egin jau. Gora etorri gaituk, ez da? Zeatik hau da gatzatu da, bakarrikan batei ospina bota dioula, hemen, irina, gatza eta perjituta, eta bestia barruan priperra dakin. Earra indiu gaurkoan. Eta guain ingo deuna da, prestatu ditugun 2 saltzak, alde batetik hemen dakaula baratzuri, perexil eta olilua, botako jau. Hemen. Hau esei, horrela xe. Vale.
Eta amaitzeko historia, pikillo saltza jarra, hau egosetak, arrauta pregitu behatik botatzeko gainetik, Venga, hemen ningo deuna da, ere bai, horrela. Ai, ama, gaurkoan eharra indiure bai. Ordu hauetan, Ordu hauetan, eguardiko ordu hauetan hemen, tripak dantzan haste dira eta, Bueno, lagunak, hasteko eta behin, eskerrik asko horreoteatik, hiri etortzeagatik, hore bat, eta jarraitu betiko kirol hauek aurrea ematen. Ados? Aleginak ingoz. Gora zuek, Mikael. Eskerrik asko. Eta ondo izan, Hala ba. lagunak. Iarrate.